Arratsaldeon eta ongi etorriak Txoriene sasoi honean programara. Arratsaldeon, Zigor. Arratsaldeon, Jaione. Ongi. Hemen desiatzen platero puratzeko. Poste naiz. Nori ez zaio gustatzen bainu bero bat, zuri bai? Bai, ena gusturruk esaten, pixkatxo bat. Bai, nik uste bainu bero bat gero beti, egia da beti hoteletan. Kuste zu bainera handia, gero hartu behar du bainera, hartu behar du baino ero, sartzen naiz, eta 2 minutu ahi aspertutan hau. Sartzen naiz da, pun, eta egon da, 10 minutu betetzen, da gero... Baino, 2 minutu hoik... Bai, ondo, guztua. Ikusi hankaba txasala zezik indaren, garbitu bizkat, eta baina gero burua garbitzeko, sartu behar zara, urra aspira. Busti zaizu, jaboia ematen zara. Karo, aklaratzeko buru hori urra aspira berriro. Baina gero kontuatu nintzen, ateatzen zaenen berriro, aparzikin hori buruan gehatu zaizula. Ordan azkenean dutxatzen bukatzen du beti. Bueno, nire gomendioa olako liburu bat idaztea da, Zigor bainuan, umek gustora irakurriko dute zer ez den egin behar, eta nola gozatu bainuaz, benetako bainuaz. Barazkik ere bainua gustoko dute, eta kasu hontan Piamonteko Bagna Kauda bainua, hau da, saltsa bada. Eta bere izena esan dezakegu euskaratuta izango litzateke bainu beroa, bai? Saltsa beroa, bainu beroa. Hori da, saltsa honen oinarria, 3 osagaietaz osatzen da, lehenengo eta behin baratxuria, antxoa eta gero intxaurrolioa. Bai, Zigor. Berakatza sartu behar duzu, Jair? Oso ondo. Bueno, esan dakoa, baina, aspaldikoa den errezeta honek aldaera pili izan ditu, oso, eguneratu ez dakit edo bintzat gaurkotuta dao, eta besteak beste gehitzen zaiona da esne gaina. Intxaurrolioa ere eskuratzeko ez da oso erresa, nahiko garestie da, orduan, aldaketan parte bat ere bada intxaurra bere horretan xehetuta sartzea. Orduan, truko bakarra da, gehiegi ez berotzea, gainekon moztu iten delena. Ez du irakin behar inez, berotu bai, baina irakin hasten da. Eta hau antzina, antza, bertako ekoizlek eta batzen omentzien, eta sutondoan jartzen omentzuen olako saltxau, eta sutondoko beroarekin bakarri berotzen omentzen, eta gero bakoitzak eramatezun, bustigarri horrekin, edo barazkik, edo dena delakoa, bertan bustita jaten omentzuen. Orduan, guk barazkik ningo du. Egi esan, negu parten gauden arren, badaude barazki batzuk sasoikoa dienak, bere minututxoa hemen merezi duenak, eta lehenengo eta behin kardua daukegu, gero horburuk badauzkegu, Bruselako azatxoak ere bai, azenarioa eta brokolia. Nik uste hau dela negukoa. Gero etorriko die, aurrerantzen, zaintzurik eta bestelako gutizia batzu, baina oain behintzat hause da bordun. Asa lorea sartuko algo nioke, baina askoz gehiago, sasoi hontan? Bida, hemen denatatik sasoi hontan barazkiteati jotemaga, baina bada jendea prestatzen dituna rabioli batzuk, edo kroketatxo batzuk, edo dena delakoa, eta gero saltsa hortan bustitzen duela. Orduan, gure aukera da, astelena vigilia egun izatea. Una? Antxoak enduta. Zer vigilia? Antxoak enduta, baina antxoana hori, antxoak, italiarre, akizu ez dakit, beraiek asmatu zituzten, baina antxoak atzetan, beraien esmakizunaz da, beraiek ekarri zituzten Euskal Herrira, teknika gatzetan jarri gero oliotan da konservatzeko, eta pila bat erabiltzen dituzte pastarekin eta hainbat errezeta, eta saltza moduan, da guk ez dauko ituraik, eta guk bere hortan jartzen dugu, Gildan, gordinik, ensala batean pikillo batzuen gainean, baina berotuta inoiz dugu jaten. Ez, eta gero garum saltxadere beraiena da, guk perrins eta olakoak igual ezautzen ditu, baina kasu hontan garuma da oin aurrendaria. Bueno, hemen, barazkik nola zuritu, nola garbitu, nik uste askotan errepikatu izan deula, baina olako labur bilketa bat itxeko, izango litzateke ertzak kendu, ariak kendu, alik eta gehien gainetik zuritu, eta hemengo zuntzak edo mintzau kendu. Orduan, alde batetik, bagoaz karduakin. Gero azalduko dizuegu horburuekin nola iten den. Eta hemen ikusten daia, kalidadeko dana, Karduak ikusten bauzu hemen zabali daudela, zuloak ditula barruan da hori, orduan irikita eta kalidade gutxiagokoa, trinkoa izan behar du. Trinkoa, ikusten da, hemendik ikusita, eta pisuan, nik ikusita daukat kardu ezberdinak, hartu 2 kardu, bat ona eta bestea, eta pisuan ostra, ez da trinkoa danak, ez da izu, honekin buruan ematen baizu, gaina karduak metro eta piko hartzen du, metro eta erdiko tamaina, orduan horrekin buruan joten baizute, cuidado.
Hori sekretuetako bat. Eta, bueno, errezetakin, bakinak hau da, deitzen diotean, Jaionek esan du, intxaurre olioa, intxaurrak ero oliba olioarekin ere bai, oliba olio ere erabiltzen da, han errezeta hau egiteko, eta gehiago bat hori, baserri inguruetan, hor asko da, gehiago, Piamonteko hegoaldean, hor mastiak eta daukate, eta matz bilketa garaian da, gero, han neketik eta indar berritzeko, eta garai batetako jakiak eta nola izatezian, lan egin da gero, danak zu ondon bildu, eta jana konpartitzia itzegin eguneko kontutaz, gaur ere Alex iskina batian siestan, gaur emina gerrikoa zeukala, ez dik ezer egin bestiak ez dakizet, eta baina jana tartean, eta honek badauka pixkat, errezeta honek, hau jateko moduak, izaten zen saltza hobeikea, esan duen moduan Jaionek ez zuen irakin behar berotu egiten zen, eta gero hor, bakoitzak etxetik ekartzen zuen, beria, batzuk ekarriko zituzten, orburuak, gero beste batzuk, barazki ezberdinak ekartzen zituzten, gordinik ero egosita, eta zan pixkat, fondi moduan hartu, makiltxotan, bustian, saltza hortan busti, ekarritako azuk, eta ero jan. Eta, bueno, hori bada, politia honi, zahardotegi ekartzizkizu, jentia mai ingurun da kontu kontari, eta abesten, eta hori bai, abesten Italian da. Alemaniko anekdota hori kontatu genizuen. Garagardotegi batera joan ginen, holako abadetxe batean, holako han batzen die, eta garagardo berateko, gero oten da ukondo, atxerri ukondua, saieskia, patatak eta ana, eta kartela hundi bat. Abestea nahi baduzu, herriko koruen apuntatu. Izorrai. Eta guk abestu nahi, eta isilik? Barrurantz abestu. Bai, jende hori gero etortzen denean una sardoteik batera esango dute, zer etxe? Bueno, ziurrenik batu ingo die. Bai, hoxu. Azkenen. Segundu txiki bat, hemen ez du aipatu. Kardua oksidatu iten da, erdoildu iten da. Orduan, komenigarri da ure hotzotza jartzea eta izotz batzuk jartzea. Bestela beste aukera bada limoi txorrotada bat bertan botatzea. Gu kasu hontan izotza jarri ditu eta limoi txorrotada botako diogu egosteko jarriko duen heltzean. Hemen gaurko sistema, etxean agian ez da ohikoena, baina ingo deu, hau, hemen garbitu eta ingo deu galdarreztatu 2 minutu. Atera eta heltze azkarren jarriko du egosten. 25 minutu zingo deu, erriste gauzak erriste aldera. Bai, orduan, hau aipatuta. Bai, gero kardu eta zitzegin, baina karduak azkenean atzera jentea egiten diona pixkata, esaten, baina lan handia duka. Zuritu, egozi, gero harik eta hori bakentzen ibileara, baina ero jateko placer bada. Eta behin indakuan pila bat atetzen da. Kardu batetik, daukazu kardu da, bi hiru astetako. Jan lasai. Bueno, errezeta honen beste ezaugarrietako bada, hau txingarra egiten zen, eta ero terrakotasko ontzi batean egiten zen, paila deitzen zena, eta hori gaur egun bezaltzen dituzte olako fondu moduko, pero mantentzeko olako ontzik, eta olakoetan jatea badago. Baina gero azkenean da hori, guk barazkina ingo dugu, normalean beraiek ere barazkina egiten da, baina hemen okurritzen zengun edo zer pusti, ez? Bai, esan dakoa. Nik saltza honetan barazkia bai, baina, ez dakit, horre arraia erola negozita, ero ekarriz gero, edo rabioli batzuk, edo hola zoze pasta ere, hola betea dena, bai, edo empanadillak, gehi egitxo. Bai, esaten omen duten, hor badaude barazki batzuk busti ez dienak egin behar, ze zapore guztia jaten dute, apioa. Hori nik ikusten, apioa, komeni dala, ez dala ondo eskontzen errezeta honekin. Apioa. Apioa berez izan ez, zigor. Ez que apioa... Apioa... Bugs Bunny gustatzen zitzaion. Bai, ez. Bugs Bunny. Ez, hori ez da hola. Ez zitzaion gustatzen. Bikoizketa iten zunari... Azenarioak ez zitzaizkion gustatzen. Orduan, kraskateko berdine lortzeko... Apioa. Zu gero, zigorrek izartzen za, zigor berakatza gora, zigor berakatza bera. Zu pentsa, Bugs Bunnyri ahotza jartzen zion tipo hori, etxera iristen zanean, grabaketa egun bat, Bugs Bunnyri imitatzen egon da gero, biru apio zurtoin janda gero, etxea jonda, kaixo lastana. Apio jandot. Apioak ere... Ingozion diuretiko efektukin etxea berandu iritsiko zen, agian ordurako etxekoak loango ziren.
seguro. Hombre. Bueno, hemen, galdarreztatzea, 2 minutu emango dizkegu, bai? Behin denak dauzkegunen, lehen irakilden alditik 2 minutu programatuko dizkiogu. Venga, Osondo. arrura. Bueno, Piamonteko esan du Jaionek, eta zuek lokalizatzeko Piamonte nun dagoen. Euskal Herretik, Italiara bidean, Frantziako hegoalde guztia pasatzen du, eta hor dago mingai txiki bat Italiara iristen garenean, hori ez da Piamonte, gaineko guztia Piamonte da. Piamonte gartzen du, ia Mediterraneoa ez du, itxasoa ez dauka Piamontek, berak, baina ia hortik 40 kilometro gora gotik hor Piamonte hasten da, hortik Alpetaraino. Hor Aostako baiarrarekin iten du muga alde batean, Aosta Italia dela, eta gero Suitzakin. Beste, orduan ideia bat intzaitezten nun dagoen, hor dago, eta bueno, danetia daukate, mendia, lautada hundiak, eta toki oso polita. Gu inguru hortan eskalatzen egon da. Osongi, arroka tarten. Arroka tarten. A ber, nire aurreneko bidaia Jaione eskalatzen ziren. 309 bida, Peugeota. Hartu, horrekin Iker eta Bilok, hemendik atera, eta Europa guztitik hilabete, koltxoneta bat hartu, geneukan puzgarria, iten genduen gasolindegitan geratu, lotara jomer ginenean, orduan ez geneukan, fu. Puztu, eta gero juten ginen, Iker Roland esku batea eta koltxoneta eusten, lotara jomer ginen tokiraino. Hola, juten ginen, orduan gara jartan etzen gutatzen. Eta hola nagertu, juten ginen, bazter batian, mendinan, paretan inguruan, botatzen ginen koltxonetan, sakuan sartu, eta holan hilabetin genduen Europa guztitik. Frantziako hegoalde guztia, Italian 3 tokitan, gero Esloveniatik Austriara junginen, gero Alemania, eta Alemanik Frantziatik beti, gero goiti bera, eta holan hilabete. 306 esan duzu? Ez, 309. Diesel. Eta Monakon, enbrage izorratu zitzaidan. Han, Ferrari, Porsche, Peugeot. Nire kotxia han. Egun bi, konpontzen, eta gure koltxoneta, kanpuan, konzesionario kanpuan, loiteko, kanpo base. Eta horren deatu ginen, Monako eskalatzeko pareta badauka, gaina toki polita da, ez? Dago justo herriaren gainean, eta eskalatzen zaude Monakoko glamur guztiarekin. Han, zu eskalatzen goxo, eta beralden dana printzesak, eta erregeek, eta horako monarkik, eta ez da izan, eta guan, justo eskalatzen, errege bezala, ez, gu hobe. Polita lekua, benetan, bero asko, hori bai. Bai, orburuak nola zuritu eta nola landu pixkat erdoiltze hori saiesteko. Hemen hau irakiten dauket, beraz, lehenengo hau ez eskapatze aldera 2 minutu emango dizkiot, bai? Hor dau, ez? Ez, hori da indarra jetxi duzu. Hau daukenik hau burruka honekin. Dekosunez azidarekin nire kontu. Bale. 2 minutes. Bai. Ados, bale. Oain, orburu. Orburua, garbitzeko, estakinantzako. Bale. Hau truko hau besabiko gurutzek emana da, esan dakoa, bai? Bilatu nun sartzen den atza. Gutxi gora bera, hor sartzen denen hori da mozteko muga edo marra. Nik azaldu behar dut, karduarekin azaldu dugu, kardu ona zein dan eta orburuekin ere antzera. Orburuak aurkituko dituzu holan, ostoak batuta, bilduta eta istu dauzkatenak, holan trinko, eta ja irekitzen hasten dianean, hemen goztuak gero eta kanporo irekia daudenean, horrek gero eta heltzen diezunean izan behar du, hoxe, 3 jok ibiltze zituen pelota modukua. Mardulak. Hoi da, hartuta biguna dagoenean, eta gehien bat ostuetan, biztara ikusten duzu. Egun hauetan, frutadien datetik eta pasatzen zatenean, orburuetan fijatu zaitezte. Eta ikusten baituzu, ostoak eta lan pixkat irekita daudena, aprobetxatzeko daude. Bota ez, baino, bueno... Bueno, baina krema bat eiteko, ero azkenean, bueno, diuretikoa da, garbitzailea da, kardua bezala. Hori da. Behin, esan deun honako ebaki horiin, eta bihotza horie izan arte, kanpoko ostoi kenduko dizkiogu. Isatxau edo hemengo zurtoinau nahi baduzuek kendu, neri goxoa ikentzait. Eta gero esan dakoa, erdoilketa hori mozteko limoi batekin igurtzi. Alde guzitatik, ongi sartzeko, eta ure hor hotza daukegu, bai? Orduan, bertan sartuko du, egosten jarri arte. Han, eltzea berotzen jarrita daukegu, urarekin, eta honi emango diogun egosketa izango da 21 minututakoa. Orduan. Guri eskolaneak utzi zuten hor teknika ez besteko, gaur egun ez da erabiltzen, baina garai batean iten zen bainu zurian egosketa, ez da? Izaten zen,
ura, irina, gurina eta koinak, ero patxar txantxa bat, eta horre gosten zen. Gaur egun, nik ez da inok egiten duen horrela. Egia da, errezetak eta hartzen dituzu, sukaldaria handienak eta hori, eta gehienak ja ura eta gatzakin. Hori, kaldo blanco ero deitzen zen gara hartan, eta ez da inok erabiltzen duen. Ez dauka zentzu gehiagik. Gaur egun, bai, pipi, baina, hau ez dut nahi iuntzea ordu lehenengo hau bukatukoet, eta guen txenoa. Eta kardoarekin, lehen esan duguna, mikatza, osasuntxua, aspaldiratik kontsumitu izan dana, mediterraneo inguruan Europan asko jandana. Europan jaten da, egia esan, konsumitzen da, baina hemen, ez dakit, Nafarroan, ematen duen Nafarrak bakarrik jaten dutena, baina, zorionez, sukaldariak, zeu bai dela produktu bat sasoikua, gero egia da konserban eta oso urte guztien aurki dezakegu, ja behin egosita, eta oso komodua dela, baina jendeak ez du etxian, ez duzu ikusten, ez da ohikoa jendeak erabiltzea. Eta begira, Euskal Herrien sukaldariak egiten dituztela errezeta berakin, eta gero behin egosita joku ematen duela, nik behin januen kardu eta gamba nahaski bat, revueltoa, arrautzakin da, zoragarria. Oso goxua. Eta berdina, honekin, borrajarekin baita ere. Eta zuk hemen izan lezu muskuiokin. Bai, ze borraja berez, beti ematen du ez jendia, borraja, zer, egosita patatakin da. Izena hauke, itxusia. Zu kartara zoaz ematen jatetxeak, kaixo honon, zer daukazue, ensalada mista, esparragos 2 salsas, gero borraja patatakin. Sartu paperen. Zer daukezue, unako boligrafoakin, takataka, sopa peskau. Kaixo honon, hori bai, euskera itxian itzeiten dana, eta jateko daukazue, macarrones con tomate, paella mista, esparragos 2 salsas, sopa de pescau, eta menestra de verduras. Bigarrena daukazue, daneti daukazue, aukeran daukazue, kordero asau, gero menuza de salsorde, gero daukazue menuza rusa da, eta albondigak. Enezuna, baina, eta postrerako... Tartakeso. Tartakeso, flana, eta natillak. Gaietakin o gaietak, gabe? Ostra! Bai, eta gehi esan bezot, esan hiltzen nahi die, onako jatetxe hauek zerbitzari etorri eta maien jartzen zitzaizkizunak. Etxekua. Bai, komanda hartzeko. Hori dinik ez du jaiene, horrek, nioi jatetxe eta jun, eta horrek olako QR bat agertzen dana, laukitxo ere. No bera mobilatea bea, gero mobila, karo. Adien badaukagu, ja, mobilen be, irakurtzeko, hobeto karta batian da tamainaan. Lehenengo QR-a detektatzeko apuntatu, behar da. Horea, lehenengo jakini behar duzu, QR-a zer dane hori, ez? Laukitxoa, karta da, ez, hor daukazua. Nun? Ez, laukitxo hori, hor telefonoakin. Zerrin behar da. Bai, kamera ireki eta enfokatu. Nun? Laukia. Ja, hoi? Eskanerraren ondoan daukezu QR-a, lehenbizi bilatu hori. Horri eman, pon. Eta gero, karo, gorantza, hasi berantza. Aukeratu alduzu, bai, txoin, bera. Ez, gora, nuntze hon hau. Ostra, eman zazu karta bat betikua. Baina, ea zigor, bai. Arrazoi osoa, baino hau azken finen etorri da egoera medio, QR-ana. Bakizu zenbat karta dauzkadan ja hemen. 3. Ez da, enbeste gizona. Nien ez asko jatetxe eta bajuten, baina daukat Donostiko italiar batekoa, oso ondo jaten da, jakako beste bat, eta egia da, horrek ordein ditu, beste getitu borratu, ze errezeta batzuk oso interesgarriak iruditu zitzaizkian, eta, izenetik tiraka, batxean zerbait atera alda, eta gero hemen zuei erakutzi, baina horrek horreta dauzkat, Basandakoa. Erotuko gara. Bai, garai bateko zerbitzari hauek eta maien jartzen zitzaizkizuna konfiantzan. Baina, gu lehengoan egon ginen baten, eta ikusten zen eguneko menukoa betikoa zala. Eta han ikusten ziren langile batzuk, eta ikusten zen langile horiek, horra juten ziren astean 2 egunetan gutxienez jaten. Da hor, konfiantza hori ikusten zen, ez? Ja, ostra, ikusten duzu ja salan sartzen dela, eta, sukalden esan, Jose Ramon datorre, ja badakizu, Jose Ramonek gaur xerra nahi eskatuko du, eta makarroiak eskatuko ditu, eta ez da bizaz. Baldin eta atzo arraia jamen bazun. Basekin, eta hori badakizu,
Eta konfiantza hori badago, eta bakizu Jose Ramonek xerra dagoenean, Jose Ramone ingo diezu ogi birrindutik pasatuta. Normalen xerra daukazu plantxan, baina Jose Ramoni ogi birrindutik eta astero tortzen zaizu. Olako detailek eukiten dira. Bai, ez izot esango ez, baina igual egun baten ezintasunen eta estuasunen zabiltzanen esatezu, ala porai. Ogi birrinduketa letxe. Ogi birrinduketa. Zer dago xerra, ez, xerra. Ogi birrindu bukatu intzaigu. Eta lehorra ez daukazu gero ez. Jose Ramon, mesedez, gero ondoko maikoak eskatzen dute, eta gero enredatu iken azutan azukaldia. Por favor. Bueno, esan lakoa, poliki-poliki gure horburuk zuritzen, limoiakin igurtzitzen, eta bueno, honi hasten denen behin tutua birak hasten denen, jarriko dizkiogu 20 minutu programatuta. Eta jarraian, barazkiok atontzea besterik ez da faltako. Hemen diken, ez dut aipatu. Barazkiok bai brokolia, bai azatxoak eta bai azenarioa lurrunetako silikonazkoa gailu honetan ingo dutu. Ongi etorria izan bedi teknologia. Batzuk ez du gustoko mikroguin labea. Aukerak mileka daude lurrunetan iteko. Izan dateke eltze baten, izan dateke aparatu elektriko baten, lurrun gailu elektriko baten, eta bestela hori ere oso komodoa da. Orduan, bakoitzak nahi duen bezala, baina bueno, oso ongi, eskerrik asko, guain 20 minutu, txaka. Bai, a ber, nik ulertzen du, batzuk ez digutela gustoko eta hori, erresa da, ez erabili, eta listo, baina... Errespetatu. Aukerak asko daude, eta mikroin labeak etorri bazien gelditzeko izan zen, eta esaten dutena, hori, ez dakit, kaltegarria dira, oraindik uste dut ez dela demostratu hori, ez? Eta zenbat etxetan da erabiltzen da, bueno, oraindik albondoriak, ez dakit, hemendik urte batzu badarru, agian gure hitzak janberko ditugu, baina bitartean, bueno, ez nina berotzeko, sikieran bada ere, erabiliko du. Kardua, zertako erabili aldugun? Bermuta egiteko. Bai, esan izan dugu hori hemen. Mikaztasuna propio, hortako ere erabiltzen da. Zer da txotxan sistema hori? Txotxan sistema hau zer den? Bueno, nik egia esan deskubritu berri deten olako truko bat. Bai? Bueno, behin etxea iritsi eta ozgailun hola esezion limoia txotxakin. Hau ze kristo, zen jarri hola, eta esan seme alabak izan zien. Antza, limoia bakizu zatituta hor ozkailun utzi ezkero, ozkailuko edozin gauzerire usai ematen dio, teju bat ematen dio, eta hau lehortzen dijoa. Orduan, beraien sistema izan zen hau. Beraiek zertan ibiltzen, bueno, beraiek gaztek, nerabek asko bakizu sare sozialetan eta ibiltzeiela, eta holako horri batzu badaudela trukoak, eta, bururi ematen jotela. Orduan, bueno, hau behintzat zanun, kotxo, ez da, beste munduko gauze eta balio digu, ez? Txotx batekin bi limoiak bildu. Bai, hau da, irekitzen duzunako gaur bezala igual pixka de ematen diozu, baina oraindik limoi horrek zukua badauka, erabili aldozu beste zerbaitetako erabili aldozu, ez? Bai, mahonesa bat itxeko bitxantxa erabili itxezula, hoxe. Claro, hemen norbaitek esaten zuen, baina nor dabe, etxean hartu limoiak erditi moztu, eta gero zer txotxakin ez moztu, izona ez moztu. Eta nola bateako ditzezu gaur behar ditzezun lautantak. Zimazu, limoi erdie bota, urrengo astean mahonesen bazulako berriz? Nik ikasi dut horre esaten duena, jaion hemen ditzastu, belarri batet izazu eta bestetik atera, arrazoi. Bai, eta pake santu, Bai, erra pakea, Jesus. Eta hartu lako, eta aspertzen gaituen egon olako metroterdiko kardu bat hartu eta tanga. Vale? Beha jarriko nuken ibaratzan kardua bezala lotuta. Kardua eta zen hor lurpetik, hori crossfit izan behar da, euskal crossfita. Napar crossfita, ze azkenean, kardua gehien bat hemen bakizue horre Nafarroko hegoaldean da ekoizten dela, erdialdetik, Nafarroko erdialdetik bera, eta neguko produktua, baina hotzakin kontuz, zailo gehiagi gustatzen. Hor, bakizu azten denean, gero, tapatu egin behar zen dena, eta, hauek egosten. Bai, 20 minututxo, mesedez. Vale. Ados, zuk ikusi ez du noizbait, hola karduak hor biltzen dituen bezala, lurrakin estalita? Ikusi dut bideoak eta, hemen esan da, sartu, eta gaur egun zarean egia esan danetik dago, eta horre, eta argazkia eta ikusita daukat, baina bertan esaten dena in situ nolako mendixka egiten diena, eta bueno, hor ikusten zen baserritarra, lanean, eta altura, tamainako altura, horre ematen zuen, holan trintxera antzeko batzuk, gero lan horma txiki bat.
Supertan ikusita zaude? Hori ez, beti zakukin bilduta, edo paperakin Bai, bilduta. sakuana da, beti izan dela oikoa sakuana, ez? Hori da, bai. Hori ni sakuana bainekien, baina, eta sakua, eta ero sokakin da ondo bilduta, gor, Hori da, bai. Bueno, Bruselako azatxoak garbitzeari ekingo diot, kasu hontan garbitzeko da kanpoko azalak kentzea besterik ez, pixkat lur zikin hori edo kendu arte. Ok badakizue azken finen ez dakit ikusi izan duzuen baratzean nola etortzen dien, ikusgarri da zurtoin bat da otente eta hauek itxatxita oteie. Kentzeko klaska eskukin edo atzakin pixkat indarrain eta hola esekoa dauzkigu, ok etxekoak die. Ematen du lan, ez? Ez da izo, gaixotasun bat dauka horre eta zerbait atea zeizkio, oso politia ikustea satxoak. Baina, ez, hola. Enun inoizei pentsatuko, gaixotasun batena, bitu. Ez, baina, hor zuaiz bati ero guzti, zeizko lan bolatxo eta holakoan normalean, ero zerbait txarra itxatzi den zaiola, bueno, politia, gaixotasuna, grano batzu batea zeizkio. Grano batzu, muki batzu, zeinak ez du olako pelotatxo batein da txakan, ero txiklea. Baratzera doanen bakoitzean txiklea hartu, eta non baiten utzi behar, da txak... Ez, zigor, ez. Ez, hori ez da ere, bale. Bueno, esan hauek usaie botatzeuen. Eta lurrenetan, izugarrizkoa. Etxea, zalorean antzera, utzi dakizueke, hola, ederki, auzokoak badakila zer bazkaldu duzuen. Zera faldu behar zuen, jakin godu. Hori da, orduan lurrungaioan itea ere beste aukera bada. Esan lurrungaiun iteko sistema izango litzateke garbitxo. Uretatik berriz ere, pasadatxo txiki bat eman, olako silikonazko ontzi batean sartu eta lauko jaratxo urredo bota, pikin bat, edo atz txiki bat edo olako tamaina hori. Sartu potentziarik altuenean 4 minutu. 4 minutu den ostean, buelta txiki bat eman, beste 4 minutu. Eta, tamainaren arabera, ok txikik die, oniri eman dizkiot 3 da. Lehenengoa 4 minutu, eta azkena 3 minutu. Baina ondikoak baldin badie, igual izan daiteke 4-4-5 edo 4-4-4 edo hor. Guk, azkeneko etxean inituenean, etxean biziatu, ero, desente, bi asteri behin gutxienez jaten dugu, azalorea, ero, brokolia, bikoteaketan ni, eta umei behar gustatzen zaie, labean egin da. Eta egiten duguna da, loreak atara, eta ero, katillo handi batean hor botatzen dut, olio txorrota, gero, piperra utz pixkat, berakatze lehorra hau pixkat, kumino pixkat, ero, nahi dituzuen espeziak, borta horre horburuak ero denalakoa, ondo igurtziz, ondo bustitzeko olio eta espezie horiekin, eta ero, labeko papera jarri labeko erretilu batean, eta ordu erdi, 40 minutuan labian zeitu niken da. Usailik ez dute usten, eta oso gozo geratzen da. Eta lehenuan inuen asatxoekin baita, eta oso gozoa geratzen da. Eta zeitu nintzen, 20 minutu, sobra. Esaten zuen, tamainan arabera, eta usailik ez da geratzen. Ez da geratzen, eta beste ikutu bada. Ez da beti bezala, ero gaur ingo moduan ez, lurrunetan, ero egosita eta ero lako olio erre bat gainetik bota eta urdaiazpiko pixatekin ero. Amari, gure etxean asko gustatzen zen, egosi, eta gero tipula desente, erregosi, eta gero irugiar pixkat, eta gero horrolako salteatu bat eman, hori ondo erregosi eta irugiarra pixkatein, eta gero bertara bota egosita hauek asatxo horiek, 2-3 buelta, eta oso goxoa geratzen dira. Beste aukera bat. Bai. Beste aukera bat. Eta lagungarri moduan, ero lehenengo plater moduan. Hau, gaurkoa plater bakarra izaten zen. Hau prestatzen zen, eta amai mulun, da ero, ez dakit. Izaten altzen jana, 2 eta 3 osatzeko hori izan menua. Nik hori ezan gendun, aipatu gendun hemen. Menua hori lehenengoa bigarrena eta postrea, oindala gutxiko asmakizu bat izan zena. Lehen gehiena plater bakarra izango zen, ero, altzutenek. Asmakizun hori antza diotenez, pasaden mendekoa da eta turismoarekin lotuta, Bai. Baina, bueno. Eta garai batean, egia da, jauregitan da olakotan jango zituzten 10.000 platerrez berdin, baina etxe arruntetan da, bakarra eta altzanakin. Eta, berua baldin mazegon, posik horregaz. Ez tala gutxi, Ura zerbaiten zaporakin. Beira, goazen lanak pixkat aurreratzea, bai? Honek bere minututxoak behar ditulako, honek esan dakoa mikroboin laben emango dizkiogu 4 minutu, buelta txiki bat eman 4 minutu, buelta txiki bat eman 3 minutu.
Honi 7 minutu falta zaizkio egosketa bukatzeko, horri ez dakit. Orduan, zenbat? Honi? 15. Vale. Ba, esan dakoa. Guretzako 15 minutu izango dena, zuentzako segundu txiki bat izango da, beraz? Eta gero segi gurekin, ze oku katara du hor zerrenda bat, jatetxetan zer ezin dizueten kobratu, bueno, hemen kontatuko dizu. Bueno, ni lanak aurrera atzen haitu naiz. Eta zer indiguzu, Jaione Mariz Jurrena? Ba, ikusten duzuen bezala, kardua prest dao. Oso ondo. Eta xukatuta, ur gehiagiko ur hori kendu diogu. Bruselako azatxoa mikrowin laben 4 minututako 3 tandatan inditu. Brokolia garbitu, honako ontzian sartu eta mikrowin laben 4 minutuz lurrunetan inditu. Eta zenarioakin berdin, zenarioari 5 minututxo eman dizkiogu. Hor buruak ere egozidie eta, bueno, ba, pixkat xukatzeko auspez edo buruz bera jarri ditu, eta guain erditik mozten nahi naiz, hau da nere kapritxo bat, bizio bat. Eta da, horburuk, behin egozitakoan plantxatik pasatzea, bintzat erdikaldeko hau kurruiskari gelditzeko, beste testura bat ematen dio. Eta, bueno, ba, jarraian, zuk hori jorratu ondoren, hemen amua bota diguzu ez, jatetxetan zer den, ez den eskatu behar. Zer ezin dizuten kobratu. Ah, bale, barkatu, zer ezin dizuten kobratu. Komunen sartzea adibidez? Dakit, sareatik. Jatetxean bertan basaude, nola ezin dizute kobratu. Ja, ez kanpoti bazatoz edo tabernatan. Kanpoti bazatoz, igual esan alizute, ez sartzeko, baina kobratu ez dakit, nik hori ez dakit algo duten egin, Seguro ez dakit. Baina betu, hau plantxatik esan duzunean arabera, gure lankide batekin lehenkoan hitz egiten, duela, aste batzuk ero izan ginen, jakan, eta jatetxe batera joan ginen, eta jan nuen, olagarroa txingarretan egin da. Ez? Eta olagarroa txingarretan nola da? Ba, bueno, egiten da olagarroa egosi, eta gero ja behin egosita, eskatzen dizuenean norbaitek, txingarretan horre korritu bat eman, eta beste osaga, eta lankide honekin hitz egiten, berak esaten dugu, eske, berai, olagarroa berez, ez zaiola gustatzen, baina hartu olagarroa, eta zu egiten izana gaur bezala, ez? Egosi aurrena, eta gero hankagori ateratzen dizu, hemen zubizian oliba olio hon bat, eta ematen dizulako gorritu bat eta kostratxo bat, eta gero olagarro hori, hanka hori jartzen duzu, ba egosteko ni patatak batera egosten ditut, ez? Da patata horiek olagarroan ura txupatzen dute, eta ba ni patata horiek hartzen ditu gero irabiagailuan sartu, bere ur pixka bat, oliba olioa, piperrautz pixkat, eta birrindu egiten duzu, eta olako pure goxo bat ateratzen da, ba jartzen duzu oinarrean pure hori, eta gero olagarro hori plantxan eginda, eta beste gauza bada, olagarro hori egosita bere hortan gozua dago, baina ja, plantxatik pasatzen baduzu, 2 puntu zela. Beste gauza. Bai, eta horrekona daukena da, azken finen, olagarroa aurrez egosita izan dezakezula, eta gero momentun prestatu. Ba, lagunekin gatu zala, ez da izan, gaur txokoan jamardo ez da izan. Bueno, egosita usten duzu, eta ero, afaltzea zoaztenean ero, hartu, eta da hori, gorritu bat ematea, obena, parrilla, txingarretan ero horrek ematen dion zaporeakin, baina sartaian tontakeria, azkenean tontakeria da, hemendik gorritu bat ematea zubizian, bueno, era, aldatzen du, beste produktua bilakatzen da, eta, bueno, esan dako, baina egiten badiozulako etxo bat, patata pure gozo batekin, bikaina. Hor, nahi dute egiten froga bat, legunean ikusten honitzen da, patata horiek kanela puntu bat emotea. Ja, ba, buelta bat ematen nahi nahi, probatzea da. Eman buelta, zu probatu eta gero ekarri, baldin eta. Ba, kizu, nahi gara, egun bate kuarriak egin genduen afari bat, eta geneukan kuarria noen gustatu da humusa. Eta beti humusa egin bat dut. Eta hain nuen humusa, gero lagarroa, ez da, beste zer bat pikatzeko. Eta hori nintzen humusari botatzen, bani bataten dio piperrautza eta kuminoa dutza. Eta gero olagarroa ebe, piperrautza bota, eta hartu eta burua ez da egin neukan, kuminoa ere bota union. Kuminoa dutza gainetik. Ba, haizu, oso, ni konturatu nintzen zanuen. Ai, ama, eta zan, bueno, motillak, zerbait berria probatzeko, zuen botazioak. Eta oso goxua zegoen. Ona. Bai, ona. Eta egia da, kuminoa, ostra, nabaritzen dela, bere usaia eta zaporea, benetan potentea dukala, baina oso goxua geratu zen. Bueno, bitxia, beste osatik hasi duguna. Bueno, ba, esan dakoa, hauek gorritzen, hor saltza egiten, ez? Lau baratxuria lehen itun, baino damutu naiz eta 3 sartu dizkiot. Ordun. Iñaki, gaur bere indio, la ostra. Ah. Iñaki ni zelako da. Berak atzalea.
Bueno, ni ez, ordu hiru bat aurreztu dut, urrengo baterako rearki dago. Antxoak, 8 10 edo pototxo batekoa. Bertara bere olioak. Esan bezala, errezeta originalen intxaur olioa eranzten zaio, baina, bueno, guk ez daukegu hemen eskura, orduan, antxoan bere olioa sartu diogu, eta intxaur batzuk barrura. Eta hau ingo deuna da, irabiagailuakin olako pasta bat. Pasta bat iten denen, jarriko du kazuan pixkat berotzen, eta emango diogu olako errekosketa bat, 3 minututakoa gurinakin batea, bai? Denan hasiz hor joango ga, eta 2-3 minutun ondoren erantziko diogu esne gaina. Listo, gure barazkin bainue. Errez askoa. Oso. Eta bainu hori pastari hartu eta egiten duzu, pasta egosten duzu, makarri batzuk, eta ero salteatzen duzu saltza horrekin, eta oso goxua. Eta beraiek asko egiten dutena, Italian asko erabiltzen da, intxaurra barik pistatxoekin. Eta pistatxoa pastarekin oso ondo eskontzen dute, eta horrekin, bueno, plater bakar osasuntxua. Bueno, goazen okuk esandakoa. Gauden denboratan da, hainbat entzuten da hortik jatetxe batzuk, eta zidiela esaten, zu reserva egiten baduzu, eta ero anulatzen baduzu, kobratu egiten dutela, ero. Nik, ez dute gehi esan ez du jarraitu, eta, bueno, baina antzain, olakoen bat badao, olako zerbait badao. Hori ezin dizute kobratu. Osea, zuk reserva hartu, eta ero anulatzearen ezin dizute kobratu. Hori bai, mesedez, jatetxe batera izena eman, eta ero ezin baduzue joan, aldala gara izabizatu. Ze jatetxea beti egiten ditu erosketak, dauzkan reserven arabera, da, ikusten badu bereteta daukatela, gehiago eskatuko dute. Orduan, kontutan izan eta garaiz deitu. Baina hori anulatzea ezin dizute kobratu. Eta gero ere, beza ezin dute gero aparte, hor esate dute. Normalean beza barne egon behar da, zuek karta batean ikusten dituzuen janariak hor agertzen den, zenba balio duen plater bakoitzak, ez lehengua, bigarren eta hori, hor beza barne egon behar da. Orduan hori ere ezin dizute kobratu. Orduan, bueno, badaude gauzatzuk, bai, bestatzuk, bueno. Eta ogia? Ogia jarri aldizute kobratzea, ero ez, baina hori adierazin behar dute. Bai, ze hori, bueno, hemen ez dago ohitura, hemen gehien bat normalean ogie beti ataratzen da, eta oin batzutan hasi dira kobratzen, baina egia da, hemendik kanpo Europan da, ogia normalean ez dizutela eskatzen, eskatu egin behar duzu, ez dizute ateratzen, esan edo, eta eskatu egin behar da, eta kobratu egiten dizute beti. Hori baita ere, Europan da, Frantzian ohitura handia dago, ura normalean kanillakoa erabiltzen da. Itxurriko ura, eta hemen gaur egun Euskal Herrien itxurriko ura oso ona daukagu, eta itxurriko ura hori bera ez da kobratu behar, Eta itxin behar da. Beti. Très important. Oso. Horbururi, buelta emango diogu, bestaldea ere kurruskatzeko pixkat. Frantzia aipatuta, oine Frantzian eta dute araudi berri bat, ja 2022tik, kilo terdi baino gutxiagoko frutak, barazkiak eta horrela, plastikoarekin bilduta ezin dituztela saldu. Horrek izai bultzatu nahi dute pixka, jentea graneldean, nalen bezala, lagarai batean iken zan moduan. Bueno, plastiko guzti horiek ekiditeaz gain, noski, ze hor kiloak eta kiloak gastatzen diazkenean. Eta horre, bueno, etxean banatzen dugunok plastikoa eta botillak, papera eta dana, bakigu, astero, zenbat plastiko, da, ia da, batzu, ni bintzat horri biltzen naiz ekidin nahian, plastikoa galdala, eta bestatzuk hartu boltzak, eta ez da izan, hori saieste aldera, kilo terdi baino gutxiagoko pixua daukatenak ezin dira erabili. Holan ikusten dira hartu, eta fruta txikia hor dana bilduta plastikoan, hori ezin da. Eta uste dut hor, Espainiar estatuan 2023tik aurrera izango dela, eta horrekin pixkanaka plastikoak eta kentzen juten garen, ostiralean hitz egiten zen duen horre, menditan da topatu dituztela plastiko partikulak eta, guzti hau, eta itxasuan zer ez dagoen, eta erreka bazterrean bizi garenok, eta uholdeak egon diren hauetan, badakigu oraindik gaur egun, zenbat eta zenbat zikin, eta hori dago zenbat eta zenbat tona plastiko dira gure etxe inguruan bazterrian geratzen dienak zuaitzetan da helduta. Oraindik ikusgarria da gaur egun, zenbat poto eta zenbat dauden danetaki garbigailuenak, gero espraiak eta oraindik zenbat aurkitzen ditugun erreka bazterrian botata uholde egoten dienen. Orduan,
Kontu pixat ez da. Eta gero frutan kasun azken finen, fijatuko bagineke ontziratuta datozen 6 sagarroik plastikoz, granelean baino asko zegaresti guatatzen dela. Zenbakik ikia da, ni beti, granelean, zuk jute maza, olako supermerkatu handi bat. Hartu, azten za, behiratzen zean nan eskura dugazu, eta ikusgarri da, eta hor da ikusten dan toki, ez? Ikusten duzu, granelean kiloa ez dakiz zenbat, eta aldamenean berdina, berdina dio, patata berdinak ero, zagar berdinak ero, poltsatxo baten kiloa, eta sentimoa dirua da garesti hau, Orduan, zen kostatzen da, baina hor, aukeraketan, norberak egiten du aukeraketan, nahi duena, ero frutaren junda, aukeratzen duzu, esan, bitu, hau, eta hau nahi ditu. Eta zintzoak izan, zuek hasten baldin bazate sartzen pixun, ez do balio lausagar bota eta pixkatal... A ber, Jaiona, horrek jendeak egiten du hori horiokoan? Bueno, bai, noa esaten ze. Nik ikusi nuen egun batean, pertsonat, noa esaten zerzan, gizonezko emakumezkoa heldua gaztea ero zerzan, baina labeleko tomatei peatinak entzen, eta gero zenbakian euro terdin zeuden tomaten pixuari ematen. Eta, bueno, hori behin ikusi baut, kontua da gertatzen dela, eta zuke zintxoak izan. Mesaz, pentsatu lagun urkoan. Bai. Zer rindu horrek, Jaio? Ikusi duzuena, egindako pasta edo ore hori gurinakin erantzi, untu, buelta batzuk eman, eta gero jarraian esne gaina gehitu esan, pixkat itxatzi zolara. Ez, karamelatu, horrek ematen dio zapore gehigarri puntu bat, horrek indartu iten du gure saltza, eta behar da itxastea, karamelatzea, oinarri horrek, hor gero egiten da, nola da, hemen Valentziarrak horre goten die, beraien sokarrata eta saltzen, zuk ere, Jaione, konbentzituta esan. Nik konbentzituta esangoet, itxatxin zaitela zolara eta favorez eta arren sua erditik beruntz, jarri bai. Sokarrak arrozakin ongi baino. Hori da, sukaldaria moduan, holan hartuta, ni lehen jatetxita lan egiten nuenen da, arraia, plantxan da, ez da izan da, eta ez da zerbitzari gaizu, sapoa zenba falta zaio eta. Minutu terdi. Testurat eta nizan da, zer nabareitu dizu, holan ekutzean, bai, gogortasuna eta esaten du. Nio, gero konturatu nintzen, gutxi gara ikusten zutela berrinda zegoen da. Baina beti, nik hori beti miristu izan dut. Aragi ekutu lan da, tak, honi 2 minutu falta zaizkio. Kuentismo. Bai. Tak, betxo lan ekutu eta 40 urte. Hori izan da, kontua. Bueno, orduan oin haue txukun jartzea besteik ez dugu falta, ez? Ez, esan dakoa. Matz biltzen joan beharko du Jaione, ez? Matxa biltzea. Karo hau, matz orduan itzen zan, horti da, torre esaten zan, ez? Baserritarrak, ez? Biltzen zienen eta ez dakit lan egin ondoren, zuk indozu lana, nik ez da merezi duan hemen konbidatu moduan etorri, Bueno, tertuli horrengati bada ere, ez? Onartu izango zea, bazkaitara. Bueno, listo. Bai, atontzea besterik ez da izango, bale? Hau, urte sasoiaren arabera, Jaione, baratzen daukagunakin, ez? Esan dakoa. Ilarrak dauzkegunen, ilarrak zainzuri dauzkegunen, zainzurik. Bueno, ikuste. Baina filosofia pixka fonduen berdina, ez? Hartu, eta gero hor saltza erdian jarri, eta gero bakoitzak, ez? Sardexka batekin, txotx batekin. Hori da, ziztatu eta barrura. Saltza berdina. Bueno, listo, alde batetik hau. Ona. Ez, eta hau, afari moduan gaurko. Hau, denbora daukazu, Osagai hauek edo zintokitan aurkituko dituzuen momentu batean. Edo Ozkailuko bazterren daukezuen, oen dela 2 asteko pipermorro triste horrekin berdin. Eta pipermorro triste hori hor guztitan nola aldatzen dan? Ai, gauza batzuk, horako ikutu simple batekin. Bai. Bueno, listo, beida. Gure gaurko barazki portzioa, hemen beteta ez, baino gauekoa behintzat edo otordu batekoa bai. Hemen intxaurre puske daude gaina. Ona, kurruskari. Bai, barrura. Hobetu indu, bagna hau dago, Jaione. Bueno, epelantza, baino beroa baino, bagna epela. Listo, nire partetik hause gaurkoz, zigorren partetik esan ditun bitxikeri guztik. Baina kau da zuekin, gu maira.
deseatzen nago. Ea, ikutu ematen dien, barazki izaltzenek probatzeko. Baina mundu nahin beste bilita benetan ez duzula inoiz olakorik probatu? Ez. Dautzen dituta no. Bueno, hala ere oberena Piamonten bertakoa dastatze izango litzateke, imaginatu mastitara joan eta han bertakoa. Baina lanin ondoren o lanikin gabe? Ilunabar batean. Lanin ondoren o lanikin gabe? Lanikin gabe, ilunabar batean. Ardoko pagatek ondoan? Eskutik helduta? Lepotik. Hemen dara romantiko eta era... Jaione, una, benetan oso goxua, eta azkenean, azenario, hau, honek ez dauka zer, azenario egozia besterik ez. Hemen busti, eta hor geratzen da. Saltxa batin eta barrura. Bueno. Oso goxua. Ba, listo. Eta antxoan ikutua, hola, bixia aldera. Ba, bihar arte esateko modukoa, ez da zigor? Bihar zer daukagu? Bihar ditu, batzen zaitu.